Hau da, 10. urtean antolatzen dugula Bixigu festa. Hemen hasizan egiten, zerkausan formatu handian. Formatu handia deitzen diogu, hemen jangelan 200 eta piko lagun sartzen ditugu otorduetan. Hor moztutzen dugu, gehiago noizbait eman izan dugu, baina ja gehiago kostatzen zaigu. Gure ustez 225 arte, nahi ondo manegatzen geha. Eta, hortarako daukagu cateringa profesionala da. Orain arte Divinusekin egon geha, aurten galernakoak dira, hori jokoak, prinsipioz oso ondo egia moldatzen. Eta, hauetaz aparte gu gazten ditugu txinparteko 30 bat lagun otorduko lanian. Parrillerok etortzen die, hemen azkenean saltzen duguna, gu laguntzen diegu Bixigu eta prestatzen, ze Bixigu da hemen protagonista nagusia, baina profesionalak dira Bixigu erretzen dutenak. Kasu honetan etortzen dira Luis Mari, Xixariokoa, eta Jose Miguel Katxinakoa. Ja, urte asko daramatzagu beraiekin lanian, oso harreman ona egin dugu urteetan zehar, eta urten ere hemen ditugu. Eta asmoa da, beraiek erreko dituzte, gu lagunduko diegu, eta suertez, besturetan bestera datze bali bada, jendea guztia jungo da etxea, eta hori da bilatzen duguna. Urtengo berrikuntza da, horre Sagardo gileekin elkarlan bat edo egitea. Orduan ditugu, beraien Sagardo munduko zera hori gure Bixiguarekin batu bezala. Aurten da aurrenengo aldia, momentuz guztua gaude, gero bukatzen dugunean bilduko gea, aber ondo jundan, eta ikusiko dugu bestuetan jarraitu elkarlanean, edo nundin hona jun. Ja, 2 urte daramazzagu omenaldiak egiten, eta urten hasi ginen pentsatzen zein omendu edo nolain, García Artetxe, bia nahi, lehenengo urtean duela gutxi hildia, bat musika banda zuzendari izan zen urte askotan, eta bestea izan zen, txarangak ide, beti musika erotua, eta gero oso baritono ona. Beraz, jende guztiak ez zituen bai bat eta bai bestea. Eta, irutu zaigu, hemen Tolosakoak ziren, Tolosan musikaren gatik asko egin dute, eta, guk ere, esker ona edo emateko, oberalde txikiago egin dugu. Tolosa etortzen gara gustora, gure bigarren herria da, aurrena nirik ustete hori jo beste maite dela gure Tolosa, eta urte bete 10. urtia da mau, Tolosan Bixigu erretzen, eta esango izuet, etortzen maldi mazeate plaza honta Bixigu jatea, ikusiko zuen Bixigu nolakoa da. Bixigu ekarritugu tarifatik, oso Bixigu egarra da, eta prestatuko oso ondo. Parrilla bihar da betiko barilla beltza, barilla normala, inozirabliekin peatu iten da, eta esango izuet nola prestatzen da. Bixigua hartu, bizkarren itezaio 2 ebaki, alderdi banetatik ebaki bat, gero gaz larrilla, olio pixkat jarri eta parrillan. Oso erreza da eta horioko Bixiguak bere grazia daka. Bere bizitasuna, beste lekutan jaten den Bixigua da, ez dakit, desberdina da, baina jendiek esaten de Bixigu jatea horioa. Gu zaiatzekea aldenik onduen ateatzen da eta Tolosan eberdina ingo du. Arrakasta handia daka, zerkauzi plaza hau beti beteta duten da, kalidade honeko arraiak ekartzen ditue, eta Bixiguak bere grazia daka. Bixigua ez da beste arreba bezala bere fama daka, gauza gertatzen zaio, geutak gutxio dikuela Bixigua, oso zaila da nahi dan beste kontsegitzen, gutxitzen nahi da, baina ni betetzet hori joi eta Tolosai sekuletzei hola Bixigui faltatuko.